Bueno, ni Eritz Kanpoz naiz, oinatiarra, eta gaurkoan kalisteniari buruz berbaiteko nago hemen. Zuzenen hasiko gara, zer da kalistenia? Kalistenia da berez, entrenamentu edo ariketa multzo bat, zeinetan zuk zure gorputzan pixu erabiltzen duzun. Eta izaleke sentadilla batetik hasi eta flexio batera. Hemen esango hain komplikaua da nik. Ariketa multzo bat? Hori da, bai. Iken dela, hemen atzean dakun, ez dakit parke edo deitu, ze onura dako beste disiplina batzuk alderatuta, petzaten dut oso antzerakoak, ez? Bai, atzenian honek emuten dutzuna da, nik uste oreka aldetik, oreka bai indar fisiko aldetik, ez? Atzenian zabit zure gorputzeko pixuakin lanian, eta lan horrekin hori lortzen duzu, ez? Fizikoki indar gehiago ukitia, oreka aldetik be, hori orkatillak, eskumuturrak indartzia. Eta hori bai, orokorren esango dutzun erresistentzia be bai, gero ez da errepikapen kopuru gehiago egiten baituzu, dana dalakua, resistentzia be irabazten duzu. Hemen helburua da norbere pixua, norbere gorputza erabiltzia. Horrek esan gura dau, edonork inal dauela, beti be geure gorputza jartzen duzku limitia, ez, Eritz? Bai, dudarik. Eta gorputza bakarrik ez, gero ariketa motak be asko eragiten dago, ez? Ni baldin bako tarazon bat hankan baten edo, baita aldot moldatu ariketa batzuk modu baten ikera, beste baten ikera. Adibidez, hori ez, horizontalki jenbu ariketa bat, gero ez da horizontal hauin edo vertikal hau ariketian arabera, atzenean pixuak entzen goiaz. Osea, atzenean gauzia da, zure gorputzeko pixutik abiatuta, aldozu pixuak kendu edo jarri zure biharren arabera atzenean, ez? Inoiz kalistina inez dauen batek etorten da ona, ze gainera herrixetan geroz eta gehiago dauz, olako parkiak. Ona etortzen da bat, eta nondik hasi biako leuke? Nik esango notzu nola xinplienetik hastia dela honena. Lehenko gauz igual prestatzaile bat eukitia bastante garrantzitsu bentzaetxea, eta atzenean pertsona horrek esango zulako baitan nondik hasi bizaren, eta atzenean jakituna da ez, gai horretan. Orduan nik uste honena hori dela, baina bestela hasiko zara iken flexio normal batzuk, ezin jozula vertikalakin, horizontalak edo apurat pixu bat, goratxu jarritea, sentadilla batzuk, baita badauz, ariketan multzo eta variedade asko dakotzu nik uste aukeratzeko. Kalistenia edo edozein kirol disiplina egiten hasi gura dugunean, komeni da, preparadore batekin berbaitia, ez dakit. Ni joko neben. Profesional baten gana joatia? Bai, ni fango nintzen. Atzenean, gu dakigu ez, dana kirolan inguruan orduan, samurragoa da, gube zuzenketak jakiteko nondik hasi bebaiz askotan azten gara, korrika egiten, injarra egiten, edo igeriketan, edo dana dalako, eta ez dakigu nun gauzen edo nondik hasi. Eta askotan ez da egiten gara, larreko volumen asko sartzen du, larreko pixu asko, eta gero sobrekargak etortzen dira lesinuak, eta orduan hori prebeniteko asmuaz, ni bentsat joko neben preparazio fisiko batena bai. Adibidez, kalistenia komentu duzko Eritzek, edonork inal dauela, adinak mugaren bat ipintzen dau, kirola ikerako orduan? Ez, ni uste dauela gehiago kreentzia hori ez, muga hori dauela, adibidez, umiekin injarra lantzian, muga handi bat egon da oin arte, jenteak esaten da, ume bateri, 9 urteko ume bateri, 10 urteko ume bateri zela jarriko zatzun jarra egiten, baina benetan ez da influentzia egiten ez, eta konprobauta dau, ez dauela inungo influentzerik bere garapenian. Inkluso lagundu egiten dauela ez, oin asko ikusten dugu ume txikinak egiten duela lan, zela dauen alako hiperlaxitude pila bat, eta lesino pila bat, da ez dauelako lan on bat egiten, orduan, igual horren guztian, hankia sartu du. Eta bain, holako... Osea, dauz, hainbat tabu, goltea mutiak ostatien danak, ez? Hori da, bai adin txikitan eta baita adin handixakunean, noin adibidez, bai ikusten dela igual gehiago, nagusisekin, gure aitonamonekin eta eriketa fizikoa egiten dela, asko.
eta hori seinale hona da bai, Bai, egitza da oingo erretiratuak askoz lehenago jubilatzen dira eta dia jubilau gaztiak eta osasuntxu goten dianak. Hori da, eta ja gainera hotxuta dauz, gu adibes jubilatzen garenien seguramente hotxuta egongo gara kirola itxera hortan esaku kostauko, baina gura etxe honetan monari igual etxe binean beste egiten, eta oin kirola itxeko hori esaten zatzut, kirola inoin, 80 urtekin, 80 urtekin, eta ez da berdin ikusten, euren aldetik limitazio hori da, bez? Eta derrigor horrelako leku batera etorri gara, edo hau geure etxean ingeike? Etxean ingeke lasai asko, igual lapurrak komodidade aldetik, igual jartzen duzu esterila bat edo ez. Jartzen duzu, baina esaten dut, atzenean sentadilla bat iteko, askotan daku beti deia gimnasio bateko barra bat gurula ez. Eta ez da biharrik, atzenean zu sentadilla bat iteko, zure gorputzan pixu dakotzu, hori momentuan iten duzu sentadilla bat, eta ja basabitz lanian gorputza ez, zure pixuakin. Baixe, nik uste dute, oin geroz eta geixo faten dela jentia gimnasiotara eta hola, eta hau igual piki bat obsesinua pixua sartu eta sartu eta sartu. Bai, dudarik. Bai, atzenean sartu esko buruan, eta zu gero kuadriako baten hasiaz, eta gaur lortu dut, ez dakiz zenbat kilokin ikia. Eta atzenean konpetizio hortatik nik uste asko iten dela. Baina esaten dut, ez da biharrik. Baita ariketa bat komplikauzeke gurosun dana, zuri geixo kostau arazteko. Ulertzen du gainera, hobeto bala teknikoki ondo ikia, pixu gutxukin, ez? Bai, dudarik. Ja, nik uste importantiena hori, prestatzaile bateko hobeto esango esku, baina nik uste askoz amurraua dela, askoz hobe dela, teknikoki ondo ikia, baita gero lezinuak ebitaiki aldera, edo zein, hori, min hartzeko ez dauela biharrik pixu asko sartzia, baizik eta ondo ikia. Azpiegitura ikusitia, esan geike, crossfita eta kalistenia antzerakoak diala, edo ez dago izan ikusirik? Behitu, nik esango notzun, igual crossfitak hartzen dauela kalistenia ariketa batzuk. Adibidez, crossfita nik ez da inbeste kontrola iten, baina ikusi dutenatik eta dakitenatik, atzenean crossfiten sentadillak iten dira, flexioak burpuzak ez, horrek iten dira, atzenean basabitz lanian zure gorputzan pixuakin. Orduan dudarik crossfitak kalistenia lantzen dau. Bai. Baina epi gauza diferente dira. Bai, diferentia bateragarrisik izan aldia. Hori da, bateragarrisik izan da nik uste, ja, hainbeste etiketa jartzen ditugu gaur egun ja ez dakitela esaten bez, nun dagoen diferentzia batena eta bestiana, baina bai dudarik. Edo zeinekin leike, ez bakarrik kalistenia parke baten baizik eta etxia bai, eta ulertzen dut, beste edozein kirolekin bateragarria, hau da nik ineke galdeztena eta falneke biziketan ibiltera edo mendixan korrika itxera. Bai. Ez gainera hori esaten notzuna, atzenean oreka lantzen du, erresistentzia lantzen du, injar fisikoa lantzen du, errendimendua lortzen du. Hori, de hecho, esango zuen nik baita ni pertsonalki, atzenean erabiltzen dut kalistenia baita ziarka, eskala iteko, atletismo egiten dut baita atletismorako, bai, dauz pila disiplina, atzenean erresistentzia hori biharrezkoa dana eta kalisteniak emuten dutzunak. Orduan erabiltzea besterik etxako geratzen, ez da, eritz? Hori da, bai. Egisa da laguntzen dauela, ez? Derrepente alako parkiak ipini dituzte herrixetan eta deigarrisa da, ez? Bai, ez gainera publikoa izan da, baita dakotzu erreztasun hori zu atzaldian aspertu zauz etxian, nator parkera eta egin dut zerbait, ez? Ikusi digun, zentzu dian ariketa horreik eritz kanpoz eskerrik asko. Bai, zuei. Let me hear you shout.